Irailaren 13 eta 14 Bilboko Itsasadarreko museo hau Mini-makers beteko da, ez? Bai, hori da, maker asko etorriko da, bai Bilbotik, Euskal Herriatik, Estatu Batuetik eta Europa mailatik bai. Bueno, gaur ezagutuko dugu lehenengo Mini-maker feria hori. Bai, hori espero dut. Zer da maker bat? Bueno, maker bat egiten dauena da, bere proiektuak aurrera ateratzen dituena da. Zientzia, artea, teknologia, ezagutza horien artean puntu bat dago non makerra aurkitzen da. Eta azkenean da pertsona bat autodidakta, dekola pasio bat, ez? Eta hori egin nahi dugu, ikusi nahi dugu eginda. Orduan, bere baliabideekin eta bere alboko komunitate batean oinarritu, gauza bat dakiena, bestea dakiena, juten dana eraikitzen, hori da maker bat. Euskal Herrian beti izan ditugu, ez? Manitak, egileak, inventoreak, asmatzaileak, baina jende askori etiketa hori ez zitzaien hainbeste gustatzen, behar bada teknologiaren mundutik zetozelako, eta ikertzaile bezala ikusi nahi zuten euren burua, baina ez zukaten behar bada titulu hori, eta orduan ez daki zer gertatu da, maker etiketa hori, gu bezalako pertsonak, behar bada ez gara bezala betiko manitak, baina egiten ditugula gauzak, egokitu garela etiketara, ez bai, ni maker bat naiz, nik egiten dudana etiketa honetan ikusten dut. Nire izena Xabi Navarro da, baina jota esaten diate leku guztietan. Konturatu naiz makerren asuntu inguru honetan, bizi guztia maker bat izan naizela jakin gabe. Bizi guztia izan naiz autodidakta, hola sartu nintzen elektronika munduan, eta norberak gauzak egitearen asunto horretan, ez? Zirkuituak eta egitea baita ere balio izan dit kuestionatzeko eta beste arlo guztietan ere, zergatik ez nik egin. Euskal Herrian maker asko dago? Guk hasi ginean gauza hauekin, makerrak armairu batik ateratzeko, ez? Zego ez duten genuen, gara hemen gauzak egiten ditugu zen pertsona bakarrak, eta ez, pilo bat dauz. Eta ezagutu ditugu, euren baserrian, euren garajeetan, euren lantegietan makerrak diren pertsonak, ez? Eta azokan bertan ikusiko ditugu lanian, ez? Bi egunetan zehar, makerrentzako kontu ugari izango dira hemen, Itsas Museoan, konta iguzu laburbilduta, feria honetan zer izango da? Holako feriak badekote formato bat, ez? Orokorrean, 3 iharduera betetzen dute feria. Alde batetik standak, beste alde batetik performanceak, eta beste batetik hizketa inspiradoreak edo ideiak emango dizkizuten hitzaldiak, ez? Eta horren hiru kutxa horien barruan jarri ditugu makerrak, ez? Orduan badauz maker batzuk izango dutenak standa eta egingo dute performance bat, beste batzuk izango dutenak standa eta egingo dute hitzaldi bat, eta abar, ez? Eta azkenean transversaki iharduerak izango diez elektronikaren munduan, ikus-entzunezkoen munduan, inprimigailu 3D munduan, tekstilen mundua, tekstil jakin delakoa, bebai naturaren edo ekologiaren inguruan, eta abar. Pilo bat iharduera ezberdin egongo da. Grafitiak bebai egongo dira, eta abar, adibidez performanceen inguruan hemen bertan, gauz, Karolan, tirolina bat jarriko dute, Karolatik Darzenaren amaierara arnio, eta jendea bota ahal izango da. Eta gero bebai
ekingo ditugu itsasontzi txikitsuak eta botako ditugu errekara. Umeek izango dituzte LED teknologia duten itsasontzi txikitsuak batzuk egingo ditugu eta umeak bota ahal izango dituzte errekara eta ikusi zelan doazen eta abarrez. Komentatu dieguna makerrei. Etorri nahi baduzu, egin ezazu zure proposamena parte hartzeako modukoa, ez? Orduan, ez bakarrik erakutsi zure proiektua baizik eta hori moldatu beste pertsona batzuk zurekin egin ahal izateko, ez? Eta horretan burua ustea izan dute maker guztiak. Ez soilik eurak egiteko eta azaltzeko baizik eta saiatzeko besteak ere parte hartu ahal izan dezaten, ez?